Lurtzaindia elkarteak eta ELB sindikatua Karbonako Berruetako bideko 3 etxe eta 4 hektarea lurren salmenta salatu dute beste behin. Gogoratu behar da 4 hilabete iraun zuen okupazioari esker lehen aldian ondasun horien salmenta oztopatzea lortu zutela. Arratsaldeon ikusentzuleo, gaurko saioa Arbonatik agurtzen dugu. ELB sindikatuak eta Lurtzaindia elkarteak antolatutako agerraldiaz gain, atzo bertan Donibane Garazin iraganden Euskal Diasporaren nazioarteko eguna ere aipatuko dugu. Ongi etorri! Euskal Diasporaren nazioarteko egunaren 5. edizioa ospatu dute. Donibane Garazik egin die harrera mundu osotik etorritako dozenaka laguni. Ekitaldiaren buru Jangene Etxegarai Euskal Elkargoko presidentea eta Inigo Urkullu Euskal Autonomia Erkidegoko lehendakaria. Euskal Herri osotik joandakoei merezi duten aitortza eta unkituta zirraraz beteta ikusi ditugu omenaldian parte hartu duten diasporako kideak. Horietako bat izan zen Pierre Etxarren, Baxena Bartarra, San Frantziskoko Euskal Etxeko bihotza eta arima. Ni joan nintzen 58an eta tenoretan baginuen hemen gure piraiak harriatzen zituena eta gure lana han harrapatzen zuena, zeren hango artzainek eta behar zutelaik laguntza. Garazi baigorri aldeuntaik, kasik erranginezake 10 gaztetaik 9 mintzonizmutikoetaz joiten emigratzen zuten. Edo betirako, edo zonbait urteren dako. Eta ene aita, bestek bezala, 59an joan zen arzain, Wyomingeat. Egun 200 Euskal Etxe inguru topa ditzakegu 25 herrialde ezberdinetan. San Frantziskokoa, Pierre Etxarrenek altxa zuen beste hainbat lagunekin batera. Lurpeaz bat eosik ginduen han 200 bat eskaldunen artean, eta gero han lan guzia guak egin dugu eskuz, eta nik erraiten aldut, orai egin dugu 40 urte, gure eskualetxeak San Frantziskon, eta eskualdun nortasuna ez dut behinek aldu, erran joan orduko hasi ginen gure Basque Club horrekilan, eta johan hemendik eman nuen kultural gehienik jantza zen, eskolan nuen xantzaukan ginuen guk Uarte Garazin, ginuen Uartiarrak dantza grupa bat, eta horrekaz ginduen Fustin Bentaberri famatuar tekilan. Estibenen aitatxi eta amatxi ere Kaliforniara joan ziren. Horrela kontatu digu, nola ikasi duen euskaraz mintzatzen? Gure Kalifornian beste euskaldunak ez eran gure inguruan. Nire aita, nire amaren aitarekin euskeraz, edo eusker ingles nahastuta hitz egin zuten, berba egin zuten. Baina ni kasurik ez, harmonik ez, ni amerikano atope nintzen. Baina Gero nire amuma Markinara irzanean, Elko Nevadara joan ginean, rancho bertan, eta bertan euskeraz asko entzun, eta eskatu aitxe eta aitxitxeri euskeraz ikasi nahi nuen. Nevadarako mendian Garazi baigorri baiaratik beste gazte joatearen arrazoien artean. Hemen ez baitzen deuse bizitzeko, eta partikulazki gerlatik landa, bigarren gerlatik landa, eta hemen dena pobrea zen, ekonomia arrunt peko errekan zen. Gero baziren ere biztanda pasaia horren egiteko bitartekariak, baziren agenteak, eta nahi baldin zinuen Ameriketara joan, arekin egiten ziren paperak, egiten ziren bordelera, kontsulat, han laneko kontratua behar zuten derrigorrezkoa zen, besteraz etzen postule partitzia, eta hemen importantena hemen zen Donibane Garazin, beraz, irriak agentzia. Behar zuten eta nahi zuten urtean behin egun monografiko bat diasporari buruz hitz egiteko urrun egonagatik ere gure gizartearen parte baitira. Menaldi hau oso gorrantzia da, Euskaldunak edo nun gaude, bai da Ameriketan, Ipar Ameriketan, Ego Ameriketan, Australian, orain gazteak tituloaz, igual Shanghaien, edo Seattleen, edo Londresen, orduan
oso importantia da. Ez gara bakarrik Euskal Herrikoa, naiz eta oso gure kabia da Euskal Herria noski, baina edo mundu oso txapela buruan eta mundu ibili edo alako zauzer. Eskual kultura ez dut Euskal Herria ez dut sekulan galdu. Hemen Euskal Herria handi bat eta joan gira, eta han Euskal Herri txipi bat egin dugu. Oroitzapenak, familia, kultura, lagunak, hizkuntza, sustraiak, urrun bizi edota urrun jaio, baina gertu sentitzen diren euskaldunei omenaldia. Gu ere memorioa delakotz, eta gure aintzinekoak migratu behar izan baitute. Baina ere denbora berean, oaiko migrazionentzat importanta da. Zenta oa ikusten ditugu Afrikatik saldoan unat heldu direla jendeak, eta ez gira egoiten ahal, hori deus esenditu gabe. Donibane Garaziko merkatu estalian antolatu da omenaldi nagusia, baina mundu osoan zehar euskaldunek diasporaren nazioarteko eguna ospatu dute. Arbonako Berrueta bidean dauden 3 etxe eta 4 hektarea lurren salmentak berriz ere hautsak arrotu ditu Lapurdiko herrian. Bigarren aldiz Arbonan kokatua den etxe hauek eta 4 hektareak 3 milioi eurotan salgai ezarri dituzte. Espekulazioaren kontra ari direnek lehen bilkura bat antolatu ondotik ELB sindikatuak eta Lurtzaindia elkarteak salmenta berri hau salatu dute. Ez dugu usten ahal egitera, eta begiz ere espekulazioa hor da, joan den urtean dian dolepe zen, aurten bertze bat da, baina beti agengura hor da, espekulazioaren agengura beti hor da. Lujentzat borrokatzen gira, etxea usteko, baina lujak nahi ditugu laborantxari, egiazko laborantxari eta jindaiten. Hori dugu gure gaurko bilera. Gogoratu behar da 2021ean etxe bera eta 15 hektaria 2,3 milioi eurotan salgai ezarri zituztela, baina eroslea atzera bota zen Lurtzaindia elkartea eta ELB sindikatuak antolatutako okupazioari esker. Okupazioa bukatu zenez geroztik negoziaketetan aritu dira Lurtzaindia eta ELB sindikatuak, baina momentuz ez dute ezer lortu. Urte batez entxatu gira negoziaketetan sartzerat, bai Bogotra familiarekin, bai bere abokatarekin. Eta ez dugu lortu, konprenitzeko da, joan den urtean ukan dugu konfliktu bat biziki azkarra, 4 hilabete egon gira hemen, eta pentsatzeko da Bogotra familia eta beren abokata gaitzituak izan direla. Hori, ados. Baina guk erran dugu, behar dugula mai baten inguruen jarri, eta behar dela atera bide bat atxeman. Salmenta prozesua martxan jarri eta landa lurrez okupatzen den safer egiturak tarte bat dauka salmentari buruzko iritzia emateko. Kasuntan badugu ino denbora, ez dugu utzi behar sobera pasatzen, baina badugu ino denbora, ikusiz gurekin agian izanen ditugula ere autetxiak eta elkargoak eta leheno pasatu dien bezala hemen. Ez bakarrik argazkiaren zat, baina egiazki gurekin borroka eramaiteko. Zaferrari galdekin dugu preamzioen partzial egitea, eta zaferrak bere egituran behar du aztertu hori, eta pentsatzeko da baimena hemen duela eta eginen dutela preamzioen partzial hori. Salmenta oztopatzeko zer egin eztabaidatzen ari dira Lurtzaindia eta ELB sindikatua. Ez da jeuze baztertu behar, okupazioa ere arma bat da. Hori ba, bertze anitz borroka molde bat dira. Denak pasilikoak, bainan, fermu eta xut egonen gira, eta saltzeuni buruz. Ez dugu hola utziko egiterataz. Argi dena da Lurtzaindia, ELB eta baita Ostia kolektiboa ere mobilizatuko direla Berruetako lur eremua babesteko. Arratsaldeon ikusentzuleoko ostirala da, beraz planak proposatzeko unea heldu zaigu. Eta hasteko Hendaiara joango gara. Gaurtik igandera arte Hendaiak kulturaldi berria estreinatuko du. Eta esan bezala igandera arte hitzordu anitz proposatuko ditu herriko etxeak. Musika, zinema, dantza, antzerkia eta zirkoaren inguruko animazioak proposatuko ditu hain zuzen. Gaur adibidez 8:30 kilimak eta tamalak taldeak oholtza gainera igoko dira.
Eta gainera, Urruñako bestak bukatuta, Sarak lekuko hartu du eta Sarako bestak iraganen dira asteburu honetan. Eta hain zuzen, bihar Sutagarrek kontzertu berezi bat eskainiko du. Eta dantza, baina dantza beste mota bat egiteko hitzordu bat proposatuko digu Nereak, hain zuzen. Bai, Maitaldia festivala, Euskal Herriko dantza festivalik garrantzitsuena da, eta dantza garaikide festivalik garrantzitsuena da, eta atzo hasi zen, beraz, irailaren 8-tik irailaren 18-ra bitartean hainbat ikuskizun egongo dira, ez soilik Biarritzen, gainera hainbat ikuskizun ibiltariak ere izango direlako. Egitaraua oso zabala da, oso anitza, denak ezin dira aipatu, baino batzuk azpimarratzearren, irekiera ekitaldian atzo gozatu genuen Preli Jokas baletarekin, gaur Magtanarriak Baionako koreografo ezagunaren ikuskizuna ikusiko dugu estreinakoz, Starlight, Bilaka kolektiboarekin egin zuen Gernika ikuskizuna ere ikusi ahal izango dugu festivalean, eta noski Bilaka kolektiboa ere izanen da, Euskaldun gehiago, Mizel Teret, Berta Bermudezekin egonen da igandean, hotza ikuskizuna, hemen iparraldean aurkezten. Eta urtengo fokusa Karibean jarri dute, eta Difekako konpainiako dantzariak ere izanen dira. Datorren astean, gure saioan egunez egun ikuskizun honenak ere eskainiko dizkizuegu, izan ere galdu ezineko zita da Maitaldia. Hau izan da guztia ikusentzuleok, beraz gu igandean itzuliko gara beti bezala astekariarekin.